ez naiz politikaria. Osa, ni naiz santurtziarra. Baina politikoaren galera ematen ari da. Pertsonekin. Osea, gu beti daukagu gure buruan beti daude pertsonak, Santurtziko pertsonak. Santurtzin jaiotzen direnak behintzat eta gure seme alabak hor jarraitzeko bizitzen, hori izateko behintzat modu bat bizitzeko eta han egoteko. Ez bakarrik ezakien nola esan, baina ez da bakarrik etxe bizitza bat izan bizik eta bai lan bat izateko edo hurbil izateko lan bat. Eta bere proiektua, bere bizitza proiektua Santurtzin egiteko. Eta batez be gazteekin, ez? Gu daukagu erronka potente bat gazteekin. Oso zaila da momentu honetan topatzea edo bilatzea benetan zer nahi duten. Edo nondik joan behar dugun gauzak egiteko, ez? Zuk esan duzun den moduan, ba, guzti saldatuta gaude. Osa, pasatu gara arrantzalen munduan, gero izan da lantegin munduan, eta orain gero eta lantegi gutxiago gaude, ez? Baina bai egia dela, oza, formatu hori aldatu dela. Gu daukagu portua, portuan daude zenbait lantegi, baina ja daukagun buruan lantegi historia desberdina dela. Orduan gure modua ere aldatu behar da, ez? Nondik bilatu turismo bai daukagu horre beste tarte bat, ez da? Eta Santurtzin ere, gero eta jende gehiago joaten da Santurtzi bizitatzera. Nik uste dut gaur egungo mundua edo gutxienez Euskal Herria egituratzen ari den moduan landa eremuko eta hiri eremuko dikotomia hori geroz eta lausoagoa dela, hortaz batzuetan aipatzea herrietako gazteek dituzten arazo konkretuak agian pixka bat zailagoa da, ez? Nik uste dut baditugula kriston arazoak bai Auritzen, bai Iruñan edo bai Bilbon adibidez edo Santurtzin etxe bizitza bat izateko, etxe bizitzaren arazoa erabat zeharkatzen gaitu, eta hortik, adibidez, emantzipazioaren inguruan sortzen diren gatazka eta arazo guztiak, emantzipazioa ez ulertuta gurasoen etxetik alde egitea bezala, baizik eta erranduguna, ez? Gure bizi proiektua garatu al izatea, eta emantzipazio ekonomiko bat ere izatea, ez? Nik uste dut lan prekarietateak zuzenean gazte hori eragiten digula. Landa ere muari edo Auritzen ikusten ditugun arazoi, adibidez gazteak lehenbiziko sektorean lan egin nahi badute, ikusten dugu kriston arazoa dela aurretik etxean, abeltzainik egonez baldin bada edo nekazaririk, oso zaila dela lurrak lortzea, jendeak bere gain dituelako eta ez daudelako salmentan, eta salmentan balin badaude kriston prezio altuak daudelako, lehenengo instalazio bat egiteko kriston inbertsioa egin behar delako, eta inork ez dituzulako ziurtatzen zenbat urtean berreskuratuko duzun diru hori. Beti bilinaz, lotuta politikarekin, beti gonaz daramat urte asko, alderdian barruan sartuta, baina, beti neukan aitzakiren bat ez egiteko. Eta gero ez dakit nola, benetan. Bapatean, ez dakit, egin behar dugun aldaketa, ez dakit zer gora bera, eta bapatean nire izena agertu zen maiganean. Eta, zan nuen baietz, eta aurrera. Eta hori izan lan, ez? Apur bat hori ilusioarekin, gainera izan nuen aukera bebai taldea egiteko. Bueno, egia da beti jende asko gerraten zergatik eman duzu pausua eta nire galdera zergatik ez, eh? Ez, adibidez, beti egon naiz lotua gazte mugimenduari edo ikasi mugimenduari, politika gertutik bizi izan dut, etxean ere osa alkatea izana da, orain dela markada unitz ere aita alkatea izana da, orduan udal politika gertutik bizi izan dudan gauza bat izan da, ez? Eta beti gustoko izan dudan zerbait izan da, osa pasio pixka bat badut honengan. Bueno, zerrenda buruan nintzen, baina hauteskundeak ez dira zerrenda itxian, baizik eta zerrenda irekian, eta bozka, lau isa egiten dira bostetik, eta senatuan egiten den moduan, eta bozka gehien lortu
zituena bani izan nintzen, eta horrela, horrela iritsi nintzen. Bi erronka daude, azken baten alako herri batean daude bi erronka. Batetik dauzkaguna kanpoan, ez? Biztanleen zera egin behar duguna, eta bestetik dagoena hori. Daukagun beste lan bat, eta da hori kudeatzeko ere ez da erresa. Oso adigon behar duzula, ez? Eta barrukoa bai denbora eman behar diozu, baina daukazu kanpoko ere. Orduan egon behar duzu beti horeka hori mantentzen. Ze, klaro, guk azken baten hori edo egin behar duguna da kalean egotea, entzutea eta jendearekin egotea. Hortengo aurrekontua 1,2 milioi euroko aurrekontua da eta azken urteetan izan den haundiena ba, Next Generation kontuen gatik ba, extraordinarioki edo haundiagoa izan da, baina normalean Auritzeko udaleko aurrekontua 400.000, 500.000 euroren inguruan ibiltzen da, ez orduan. Karmelek aipatu du dituen gauza guztiekin oso ados nago, baino agian bazkenen eskala desberdinetan mugitzen gara, ez? Auritzek ba udalangileak lehen aipatu duen bezala partekatuak ditu Orreaga eta Erroibarreko udaletxeekin, langile propio bakarra dauka dela alguazila, beraz ezinbestekoak dira udal batek, ezinbestekoa dara udal batek langileak izatea, ditugun ideia, proiektu guzti horiek aurrera ateratzeko, eta nik uste dut asko zailagoa dela baliabide gutxi dituen udal batetik horrelako kontuei bide ematea. Azkenean guk badugu ere programa bat, baditugu proiektuak eta badaukagu estrategia bat, baino gure kabuz ezin dugu proiektu bat ere aurrera eraman. Batez ere Nafarroko mendialdetan eta horrela gobernantza partekatu hau edo parte hartzaile hau ez dela gauza berri bat, agian orain oso modan dagoen kontua da, baino adibidez Auritzek baditu udal ordenantza batzuk, ba, batzarrea arautzen dutena, batzarrea da instituzio bat herri askotan dagoena, baina gure herrietan garrantzia asko duena, urtean gutxienez behin edo bitan udalak herritarrak deitzen ditu eta aurrekontuak aurkezten dira, aurreko urteko kontuak, eztabaida sortzen da udalaren eta herritarren artean, proiektu konkreturen bat baldin badago herriarentzat garrantzitsua dena ere batzarrera deitzen da eta batzarreak bere arauak ditu, beraz, eta ez da gaur egungo ba, nire gurasoek eta nire itatxi eta matxiren garaian ja da batzarra egiten zen, beraz, ba, bueno, zerbait ezarria da, ez? Eta beste ordenantza bat aipatzagatik, ez? Auzolanarena, ez? Auzolana ere arautua dago, denok ditugu eskubide eta bete behar batzuk, eta nik uste dut, ba, agian, herrietan edo gurea bezalako herri batean gobernantza parte hartzaile hori betidanik izan dela, edo agian gure filosofiaren baitan dago. Desberdina da, azken baten, jo, guk ez daukagu aukera horrelako gauza bat egiteko, claro. Ez? Orduan, bueno, normalean guk egiten duguna da, ba, orain dela da, hilabete gutxik atera genuena izan zen, hori, ba, aurrekontu batzuk, baina bueno, ba, parte hitze azken baten gure biztalek parte hartzeko, ez? Orduan egiten duguna da, bada, zenbait diru egiten duguna da, kasu horretan izan da 1.000.000 bi urtetan gastatzeko, eta egiten duguna da, ba, bueno, ba, jendea esaten duen ze beharra duen edo zer nahi duten aldatu, eta guk egiten dugu zerrendatzo bat, zerrenda horretatik jarratzen dugu zein den garrantzitsuena, eta gero berriro bozkatzen da, eta bueno, jendeen artean erabakitzen den zenbait proiektu desberdinak haiek aukeratutakoak. Eta hori egiten dugu, ba, bueno, ez dauka zer ikusirik zuen zerarekin, eta guretzat oso oso zaila da. Normalean jendea azkenean nahi duena da, bere eguneroko zera, ba, hau badago txarto, hau konpontzeko, ez? Seinalea jauzita bada, ba, seinalea ipintzeko, edo bankua purtuta badago, bankua, ez? Osea, emoten du jendea dagoela lo grande, baina ez da. Osea, beti jendea dago begiratzen, benetan,
Osa, egunerokoa, ez dakit nola esan, ez? Ba, ni badauka zerbait apurtuta eta banoa pasatzera, ba, konpontzeko hori. Begira, horretan bai kointziditzen dugu eta azkenean jendeak erraten dizu ba, egunerokoan dituen arazoak, ez? Orain dela aurreko neguan zubi bat erori zen ba, ibaia handitu zelako, bada emakume baten paseoaren bidean dagoen zubi bat, eta emakume hori dago zubian noiz konponduko duzu, zubian noiz konponduko duzu. Nik oso herrietan egiten dugun politika ez daukaz ikusirik goiko politikarekin. Ez dakitu naiz ere esango duen, baina ni ez naiz politikaria. Ni naiz santurtziarra. Santurtziar batek egun baten aukeratu zuen bere herriaren zerbitzu bat, berriari zerbitzu bat emotea. Eta hori da, nire ustez, garrantzitsuena. Guk gaude zerbitzu bat emoten. Eta hori nire buruan daukat. Ni nago hor egon arte, eta badaki lehenengo eguna izan zen nire azken eguna. Osea, hori argi eta garbi daukat. Eta nik uste dut gure politika da zuen neinala da. Gure politika da hori gure biztanleak. Ez nago erabat ados Karmelek erraten duenarekin, bai uste dut agian eguneroko udal baten egunerokoa ba lehen aipatu ditugun arazoak direla, baina nik uste dut ere politika egiten dugula, eta nik bai uste dut garrantzitsua dela ere udaletxe txikietan ere politika egitea, ikuspegi desberdinak partekatzea, erabakiak hartzea, eta azkenan hori da politika, ez? Ikuspegi desberdinak partekatzea eta erabakiak hartzea. Zergatik erraten nuen lehen agian politikaren gainbera batean egon gaitezkela edo, ez? Ba, zu gerran duzuna, ez? Sare sozialak, horrelako kontuak, bueno, nik uste dut gizartea aldatzen ari dela. Eta azkenean politika egitea da, zerbitzu bat ematea, da ikuspegi komun bat erdigunera ekartzea, ikuspegi individual hori atzean uztea, ez? Eta komunitatearen... Igual, markatu, eh? Ez nuen esan nahi, ez dela guk egiten duguna, ez dela politika. Argi dago la politika gala. Bai. Baina esan dut nik gu daukagula, oza, nik uste dut goian daukaten politika edo egiten duten politika desberdina dela. Bai. Gual gu urbilago daukagulako gure biztaleak, ez dakit nola esan. Bai, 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 garbi daukat politika gaudela egiten, gainera alderdi politiko baten bai. Barruan, no, ez? Bai. Baina nengoen esan ez, adibidez, guretzat igual urrun geratzen dela, adibidez, Espainia mailan egiten dana edo beste lekuetan egiten dana. Postureoa, erran dezagun postureoa, ez? Osa, niretzat azken baten haiek hitz egiten duten, beti, ez dakit, igual, astartuki, guk hitz egiten dugunean guk ikusten ditugu pertsonak. Bai, bai. Eta hori da nire ustez desberdintasun. Bai, bai, bai. Erran nahi nuena da, adibidez, gure udal batzan, eztabaidak egoten dira, eta gure artean eztabaidatzen dugu, ez? Eta uste dut hori dela muina. Erran nahi nuena zen, ba, geroz eta garai individualistago hauetan, balio komunitarioak eta kolektiboak galdu diren momentuenetan, balio individualak erdigunera, sare sozialak bakoitza bere txetik, bere mugikorrarekin, bere pedrarda, dekin, ez da ematen ez da bai da politikorik, ez da bai da politikoaren galera ematen ari da, azken hamarkada hauetan, eta nik uste dut beharrezkoa dela ba, instituzio txikietatik ere ba, besterako politika hori erdigunera ekartzera eta balio komunitario eta kolektibo horiek erdigunean jartzea ba, politika prestigiatzeko eta batez ere bai gazteen parte hartze politikoa sustatzeko, baino gizartearen eta jendartearen parte hartze politikoa sustatzeko, ez? Bueno, ba, saiatzen gara alden neurrian ba, kudeatzen, ez? Saiatzen gara bai udaletzetik alden neurrian euskara presentzia beti saiatzen izaten, baina ez da bat erreza. Dauzkagu zenbait proiektu desberdinak eskola desberdinekin, eta beti saiatzen gara edo zen produktu edo zen gauza egitean, beti saiatzen euskaraz beti lehen momentuan euskaraz produktu horiek sortzen. Naiz eta jakin,
ez dutela egiten. Eta da, nire ustez da, pena gana. Ez? Eta horiek bebai, ba, bueno, egon dira ja ikastoletan, egon dira ikastetetan, egon dira euskaraz ikasten, baina pausu hori falta da. Aurit zonalde euskaldunean dago, eta erranen nuke, ba, urteak pasa ala, geroz eta herri euskaldunago bat dela, eta nik uste dut hori positiboa dela. 1980ko hamarkadan hasi zen ikastola, eta gaur egun auritzeko 40 urtetik behitiko auriztar guztiak ba uneko egunean euskaldunak dira, elebidunak euskaraz mintzatu daitezke. Beraz, bueno, hor aldaketa bat eman da, ba, gure gurasoekin katea eten zelako, transmisio hori debakatu zutelako, eta ba, ikastolaren sorrerarekin berreskuratu delako euskara, eta berre euskaldundu delako auritz, eta ingurua, ez? Eta nik uste dut erronka ere daukagula erabilerarekin. Eta udaletik ba, aipatzeagatik zer egiten dugu, ba, bueno, bai elkarlanean, herriko erakunde desberdinekin, euskaren inguruan, bai kultura elkartekin, aekarekin, ere elkarlanean, helduen euskalduntzea sustatzeko, baina, bueno, oraindik bidea daukagula normalizazioaz mintzatu ahal izateko.